Katu botaduna. Bazen behin errotari zar bat 3 seme zituena. Errotaria izenean seme nagusiari errota utzi zion, ertainari astoa eta gaztenari katu bat. Seme gaztenak esan zuen, zer egingo dut? Nik katu batekin. Katua esan zion. Ez larritu, eman bota pareon bat eta zaku bat eta zure arazoa konponduko dut. Orduan zakua hartu zuen eta belarrez bete, ondoren untzi bat harrapatu zuen. Gero erregearen gana joan zen eta honela ze esan zion. Egunon jauna, untzi hau Pokopandegiko markesaren partez ekartzen dizut. Katuk jakin zuen errege eta printzesa errekaren ondotik pasatuko zirela. Orduan, katuak nagusiari esan zion. Erantzi arropa eta sartu uretan. Karroza ibaiaren ondotik pasatu zenean, katua garrasika hasi zen. Lagundu, Pokopandegiko markesa itotzen zari. Han dago eta lapurra da zandu. Arropa kendu ote. Orduan erregea Pokopandegiko markesari arropa dotore batzuk utzi zizkion eta bere gaztelura gonbidatu zuen. Printzesa Pokopandegiko markesa ikusi bezain pronto berarekin maitemindu zen. Katua aurreratu zen eta ogro baten gaztelura hurbildu zen. Ogroari desafioa egin zion. Gero esan zuen katua, ez bihurtu lehoia eta horra bihurtu zen. Ez saua bihurtu eta ogroa oso arroa saui bihurtu zen. Momentu horretan, katua bere gainean salto egin zuen eta mokadu batez irentzi zuen. Erregearen karroza gaztelura heldu zenean katua hor zegoen prest eta harrera egin zien. Ongi etorriak Pokopandegiko gaztelura. Handik gutxira Pokopandegiko markesa eren jaren aladerekin ezkondu zen. Eta ala ez bada Zardari